El cambio empieza poniendo fin a la reforma laboral. Ez daukate arazorik geu engainatzeko. Borreroek iruzurra baitute ogibidea. Horrela, estatu zapaltzaietako buruek hedabideetan aurrera pausuak, oparatasuna eta langileon lan baldintzen hobekuntza saltzen dituzten bitartean, kaleko langileon egunerokotasuneko errealitatea euren zapalkuntzagatik markatua dago. Errealitate gordina argi eta fokuetatik at ehuntzen baita. Langileon esplotazio eta bizi baldintzen kaskartzearen erantzuleek zarata handirik egin gabe inposatzen baitute euren errealitatea. Langileon esplotazioarekin nahiko ez, eta gure bizitzako esparru oro negozio bilakatzen dihartute. Euren etekina areagotu ez ezik, langileon morrontza eta miseriaren menpekotasun egoeraren soka ondo tenkatuta mantendu ahal izateko. Baina, esaten dituzten gezur guztiak esaten dituztelarik, izua, mehatxua, zein biolentzia erabilita ere, ez dute inoiz lortuko langileon potentzialtasun iraultzaile indargabetzerik eta beronen askapenerako grina deusestatzerik. Langile klasearen aurrera pausoak, erdietzitako eskubide eta lorpenak ez dira burgesiaren eta politikarien eskutik etorriak eta, are gutxiago, euren instituzioen bitartez eskuratuak. Langileon borrokaren emaitza dira. Era horretan, langileon borroka zeraikiko dugu etorkizuneko Euskal Herri sozialista. Maiatzaren lehenean, Euskal Herriko langileok Donostiara.